Ongi etorri Euskal Egunera, gure egunea Txori Barrotek, Jau Pitu Jauk eta Guzkizalea konpartsak osatzen dugu. Guzkizalea konpartsak aurten 30 urte betetzen ditu, eta urteetan zehar hainbat aspektu jarri nahi izan ditugu agerian, ala nola jai herrikoi eta parte hartzaileak sustatzea, eta batez ere ekologismoa. Azkena hau txosnaren dekorazioaren islada izan da, eta beti irudikatu izan dugu urtetan zehar ekologismoak egin duen ibilbide eta borroka desberdinak. Aurten bolintzuren afera jarri nahi izan dugu mahai gainean, eta ba, supersurrak eragingo duen sarraskiaren kontra, eta ba, batez ere Bilboko ingurune naturala defendatu nahian. Programazioari dagokionez, ekintza anitzak antolatzen ditugu urtero, adin desberdinetako jendeari zuzenduak. Goizero antolatuko dugu, bueno, prestatuko dugu txikitxokoa, bai igerilekuarekin, jarduera desberdinekin, umeentzako ekintza anitzekin. Eta aurten ekintza berezi lez edo potx eta lagunak deitutako antzeslana edukiko dugu ikusgai astelenean ordu batetatik aurrera. Ba, urtean Jau Pitu Jau punki jarri gara, hainbaten faltzukeriarekin askatuta gaudelako. Izan ere, ikasturte honetan zehar ikusi dugu zelan politikari asko, euskararen aldeko ekimenetan hitz politak esan eta argazkietan atera nahi izan duten, eta gero, urratzik ez emateaz gain, euskaraz bizitzeko autua egiten duten herritarrak muzalegearen bidez nola zigortu dituzten ere ikusi dugu. Eta horregatik erabaki dugu, badela ordua punki jartzeko, euskararekin punki jartzeko, eta inauterietan mozortu ginen bezala, aurten ere txosna horrela dekoratu dugu. Aurten Txori Barrote konpartsaren mezua da, ez dagoela magia trukorik presoak etxera ekartzeko, eta herri mugimendua eta jendearen lana eta borrota izango dela preso eta ieslari guztiak etxera ekartzeko modu bakarra, beraz, ez ahaztu, ez dagoela aterik gure giltzarik irekiko zuenik. Aste artean, arratsaldeko 8:00etan, senideei omenaldia egingo diegu urtero bezala, hemen Euskalgunean, eta ostiralean manifestazioa egongo da 12:30etan eliptikatik presoak etxera ekartzeko, eta gero urtero lez, herri baskari erraldoia areatzako kaian. Udalak botere espekulatibo eta ekonomikoei men eginez, aurten erakutsi digu jai eremua salgai dagoela. Eta herripako kaira eraman ditu txosna batzuk, bueno, irabazirik gabeko asmoaren larrupean eskutatuta kudeaketa ekonomiko pribatua daukaten eragile batzuk. Horrez gain, ez diote aste nagusiari inongo ekarpenik egiten, eta horren aurrean Euskalguneak benetako kai herrikoia aldarrikatzen du, eta gonbidatuak zaudete hori Euskalgunean eta kai herrikoian jai asko zatzeko. Gora jai herriko, Euskaldune eta parekideak! Gora!